Oier Gilan idazle eta antzerkigileak Susa argitaletxearekin aurkeztu du gaur VHS, bere bigarren eleberria. Zauri bolodiarekin bezala, honetan ere, sailkatzeko zaila den lan bat osatu du Gilanek. Novela izan arren, antzerkitik eta saiakeratik ere badu lan berriak. Elkartasun basatia deitzen da Oier Gilan poema liburuetako bat. Eta hemen ere bada elkartasun basati horrentzako tartea. Eta elkartasun basati horretan eskuzabaltasuna dago, arauen haustura dago, memoriaren eraikuntza kolektiboa dago, hausnarketa politiko eta vitala dago, umorea eta absurdua dago. Egia esan oso kuriosoa da, esan dute sortze prozesuak pantailara egin dugula neurri handi batean, eta esango nuke edizio prozesua pasioz beteta egon dela, pasio partekatuaz, oso prozesu polita izan da, esan nuke idazketatik maketazio baino. Eta kurioso da, zebero sinopsi idazterakoan eta pentsaurreko prestatzeakoan sekulako zailtasunak eduki ditu. Azken finean, iruditzen zait, agian horrek berak lagundu dezakela oso ondo liburu honek barruan zer dakarren edo guk sentitzen duguna dakarrela, ez? Gauza asko esan nahi genituzkelako liburuari buruz, baino ezin dugulako gehiegi esan badelako sorpresak dituen liburu bat. Niretzat, aste hauetan, paralisi sozialari aurre egiteko modua izan da literatura. Batzuetan, arteak zauriak sendatzeko balio izan du. Errealitatea horretarako aski ez denean. Eta pentsatu dut agian, hori atze doanean, pentsatu dut agian horrek berak adirazi lezakela liburu hau zer den. Funtsean, zer da horritzea, ez bada iragana berri idaztea. Geure buruarentzat eta ingurukoentzat, denbora pasa ahala editatzen goazen fikzioa idaztea eta berri idaztea. Liburu honetan badago nolabaiteko ari bat, badago historio bat, badago argumentu bat. Historioak aurrera egiten du, baina aurrera egiten du bizitzan bezala. Historio honek alboetara zabalduz egiten du aurrera. Protagonistek iraganeko gertakizun bat berrirakurri nahi dute, Victor Paiazoren heriotza. Narrazioa eraiki nahi dute orainetik, eta horretarako ikerketa abiatzen dute, baina esan bezala, kontakizun honek bizitzaren antza dauka edo izan nahi luke. Protagonistek iraganeko logikari zentzu atari bat, koherentzi bat bilatzen saiatzen direna arren, iraganeko gertakizunei filma baten egitura bilatzen dioten arren, bizitza sinpleagoa eta komplikatuagoa da beti. Oroitzerakoan, ile horiak utxuneak ditu. Iraganeko garaiura bizi izan duten bigarren mailako pertsonaiekin kontrastatzean, kontraesanak etengabeak dira. Testuinguru politikoa akordura ekarri eta detektibea berehala jabetuko da zeinen erraz lausotzen diren duela 20 urteko titularrak. Ez dago modurik iragana osotasunean berreraikitzeko. Baina saiatzeak berak, jendarte txiki edo handi bat iraganera begira jartzeak berak, orainari zentzu ematen dion gertaera berria bilakatzen. Agian horregatik, iraganean ezkutuan geratu dena azalera ekartzeak, orainaldian daudenen bizitzak aktibatzen ditu, etorkizunerako oroitzapen berriak sortuz. Sinopsi hori irakurrita esan genezake memoria dela hitz klabea, eta hala da, baina ez da memoriari buruzko novela bat. Esan genezake misterioa dela hitz klabea eta hala da. Detektibarra dago eta arazoa duen hilori bat, baina ez da novela poliziako bat. Esan genezake novela beltza dela. Novela beltzaren genero marka batzuk erabiltzen ditulako, baina izatekotan, literatur ikuspegi batetik novela transgeneroa litzateke. Esan genezake abentura dela hitz klabea, eta hala da, baina ez da abenturazko novela bat. Esan genezake generazionala izan daitekela hitz klabea, belaunaldi novela bat, eta hala da, VHS zinta bat, zer den gero eta jende gutxiago daki, hemen ustut, gehienok bat kezora bestela txatuzkoa. Baina era berean, ez da soilik novela generazionala. Baten esango luken novela honek tarteka baduela esperimentaretik eta guk ez genuke inola ere zalakorik esango baina. Aizue,
Ilusia ingo liguke komentarioak. Edizio prozesutik maketaziora esperimentatzen jardun dugulako. Esagen ez duke humorea dela bestera hitzklabea, edo absurdoa. Bai, orduan, novela realista badela esateko behartuta sentituko gineteke, eta ez da, soilik humore absurdoa erabiltzen duen novela realista bat. Saiatu gara, etiketa bakar baten bueltan ez klasifikatzen liburu hau asko kostatzen zaigulako, hortik dator zailtasuna novela hau klasifikatzeko edo aurkezpen hau egiteko. Baina, esan gabe, esan ditudan guztiak etiketetan laburbilduz, hauexek jarriko nituzte, apuntatu. Novela, memoria, hilketa, misterioa, detektibe emozionala, literarioki transgeneroa, adiskidetasuna, bidaia iniziatikoa. Eta nahikoa ez baldin bada, YouTubeen gehitzeko ustutiz bat baino gehiago jarretekla YouTubeko etiketetan. Begirada erlea, humorea, absurdoa, mosaikoa, bizitza bezalako idazkera, memoria historikoaren dimentsio intimoa. Zeo argitu dizuet. Ego dut azken saiakera bat. Ea da. Ahots mota, tonu eta forma ezberdineko piezak dira liburuetako kapituluak. Historio bakar baten zerbitzura. Errealitatearen kontakizuna gorputz ezberdinetan sakabanitotako historio bat delako. Bizitzan bezala. Hala liburu honetan ere. Funtsean, zer buruz hitz egiten. Memoria partekatuari buruz, adiskidetasunari buruz, betiko ametsak galtzean, gure baitan aurkitzen dugun